Bueno, hemen gauz, azaltzeko apurtxo bat gure ikastaro hau honen egitura, bai? Hortarako, presi bat egin dut, pixkatxo bat azaltzeko, baina oso simplea da, bai? HH-ko matematikaren didaktikan egunenatzen elkarrekin, bai? Basiko gara apurka. Ikastaroaren egitura lau zatitan zatitu dugu, bai? Lehenengoa izango litzake logika, bigarren zatia izango zen zenbakikuntza, hurrengoa geometria eta azkena proiektua. Proiektua izango da, azaltzen jungo gara zena ikastaro guztian zer, baina zuek azkenengo bi astetan edo presentatu behar duzuen lantxo bat, bai? Logika. Logika matematikoa nolan eraikitzen den eta zelako importantzia dekon azalduko dugu, bai? Gero zenbakiak eta ondo ulertzeko. Hasieran, ze motatako ariketak egin behar diren umeekin, ze material erabiliko dugun, bai? Orduan, pixkatxo bat gustatuko litzaidateke ere jakitzea zuen ikuspuntua matematiken inguruan, foroetan eta hitz egingo dugu horri buruz, eta ni ere saiatuko naiz pedagogia desberdini buruz hitz egiten. Zergaitik, logikako zati honetan batez ere, zenbakikuntzan ere eta geometria, baina batez ere logikan Montessoriren inguruko Montessori pedagogiako material asko hartzen ditugulako, bai? Ez dugu pedagogia estrikto jarraitzen, bai, bakarrik hartzen ditugu guri interesatzen jakuzen materialak, baina bai azalduko eta apurtxo bat eurak zelan egiten duten, umeari zelan erakusten zaion, zelan aurkezten zaion materiala, ze importantzia asko ematen dutze ritual horri izateko, bai. Orduan, gero materialak ikusiko doguz eta material horrek zelan dauzen sortuta eta zergaitik, hau da, segun eta nora nahi dugun heldu, nondik hasi behar garen, bai? Hurrengoa zenbakikuntza, bai? Zenbakikuntzari sarreratxo bat egingo dotzagu, bai? Logika landuta gero, zenbakikin zelan hasiko garen, bai? Zenbakien, azkenian aurrezkuntzan egin behar duguna da, umearen burbuina, zenbakien abstrakzio horretara bultzatu, bai, kapasa izatea zenbakiak azkenean abstraktuak dira eta abstrakzio hori eurak burutzera. Hori umearen prozesu pertsonala izango da, bai, bere heldutasunaren araberakoa, baina guk lagunduko dotzago abstrakzio hori lortzera. Hortarako material desberdinak ikusiko doguz, betiko moduan, eta gero tarte hon zenbakikuntzako atal honetan ere eragiketak nolan egin ikusiko dugu apurtxoa, batuketak, kenketak, eta gero joku batzuk hori lantzeko, bai? Geometria. Geometriaren garrantziaz hitz egingo dugu, azken finean, geometria da igual errealitatearekin gertuen deken atala, eta nire ustez ez da batez ere lehen hezkuntzan, ez da asko lantzen, bai? Eta horregaitik jarri dut hor eguneroko gauzekin erlazionatu behar dugula, bai? Hori oso garrantzitsua da umeentzako ulertu deixen dana ondo, bai? Azkenean beraien munduarekin lotu behar dugu aldugu material gehien, bai? Orduan, material desberdinak ikusiko dugu, geometria batez ere beti hasiko gara gorputzaren mugimenduaz, baina ikusiko dugu hori, bai? Eta gero hemen azkenengo partean jarri dutena da proiektua, eta jartzen dut, legediak zer irakatsi behar dugun, zehazten digun araudiak aztertuko dugu, bai? Araudia pixkatxo bat aztertuko dugu ia zer dinozuen zuek, eta gero, aukeratu ezazu zure zikloko eduki bat eta deskriba ezazu jarduera bat edo batzuk nola landuko zenuke eta horretarako ze material sortuko zenuke. Eta, amaieran bai gustatuko litzaidake, zuen proiektuak, zuen kideek ikustea eta aztertzea apurtxo bat, eta horregaitik jardu dut hemen, lana partekatzea izango litzatekeela azken puntua. Nolan partekatuko dugun lan hori,
lehengo gunean hitz egingo dugu apur bat, eta, bueno, ikastoran zehar ere jungo gara hori lantzen, bai? Bueno, besterik amaitu da gure egitura azaltzeko bideo hau edo bideo tutorial hau. Urrengo pausoarekin hasiko gara logika dana, bai? Venga, gero arte.